Cocha.info. Familien aldetik guk mailaren gainean jarri nahi duguna da gehien bat kontziliazioaren arazoa, ez? Gaur adibidez, hurbilen ditudan lagunak beraien seme-alabak konfinatu egin dituzte beraien gelan, kutsatutako batekin egon direlako, kutsatu hori baditu bere gurasoak bere etxean permiso batekin, baina beste guztiak, gelako beste guztiak, etxean geratu behar izan dira, inork ez die ezer komunikatu, eskolatik gomendioa egin diete eskolara ez joateko, baina ez osasun zailak, ez departamentu zailak, ez da inork kontaktuan jarri beraiekin. Nola kudeatu behar dute familia horiek bere seme alabak zaintzearena? Nola ez egon gaur hemen? Noraino arduratzen gaitu gure seme alaben hezkuntza? Hemen egon behar. Denbora guztian ari gara osasunaren inguru, osasuna gora, neurri segurtasuna gora, eta beraka, baina aldi berean oso oso garrantzitsua da alde pedagogikoa. Horregatik eskatzen dugu aldaketa bat. Ja, lehenago ja zahartuta zegoen, berritu beharra zegoen, baina egoera honek argi utzi du beste pedagogiko, modelu pedagogiko bat behar dugula. Eta denon artean egin beharko dugula, guk planteatzen duguna da, foru honen bitartez planteatzen duguna hezkuntza komunitate osoak egin beharko duela, eta aldi berean aldaketa pedagogiko hori ikaslea jarriko du erdigunean, eta emozioak landuko ditu, gizartearekiko hurbiltasuna, eskolak dituen hainbat arlo, ez bakarrik ikastearena, materia ikastearena. Badira, pues, gizartearekiko hainbat esparru hor lantzen direna. Eta hori beharrezkoa da, aldatzeko aldaketa pedagogiko bat. Gualdarikatzen ari gara foro bat egotea hezkuntza komunitate osoarekin, ez bakarrik langilekin, ez bakarrik irakasleekin ere, ez irakasleekin, familiak eta ikasleak, bertan adosteko egoera honen kudeaketa, ez? Hori batetik, bestetik, ere Martarekin bat, iruditzen zaigu alde pedagogiko guztia bigarren lerroan gelditu dela, eta hitz egiten ari gara maskara, segurtasunez eta bar, baina ez pedagogiaz eta ez osasunez zentzu zabalean, osasun emozionala ere oso garrantzitsua da, eta hori ez da kontuan hartzen ari. Eta gero azkenik aldarrikatzen ari gara, ba, inbertsio gehiago eta bitarteko gehiago hezkuntzan. Iruditzen zaigu estrategikoa dela, ratioak etapa guztietan eta esparru guztietan jaitsi beharko zela, jantokietan eta bar, batetik hobeki aurre egiteko hobeki osasun egoerari, baina bestetik ere ikasleen arreta seguragoa eta hobea izateko. Ikasleak sei hilabete eman dute etxean, eta hor arrakalak handitu dira. Orduan, orain heldu dira, eta ez dugu behar diren bitartekoak atentzio norbanako behar duen arreta emateko. Orduan, nagusiki hori da eskatzen ari garena, ez? Eta Jimenoren esku dago egoera honi buelta ematea, hezkuntza komunitateari hitz egitea, edo jarraitzea itxita, gotortua, eta hola bada, pues, gu jarraituko dugu mobilizatzen, eta mobilizazio horien intentsitateak handitzen. Pues greba ez da baztertzen, baina bueno, iruditzen zaigu garrantzitsua dela ere hezkuntza komunitate osoa batera joatea poliki poliki eta bueno, pues bai ikusten dugu beharra, bueno, kasurik egiten ez badigute intentsitatea handitzeko, eta bueno, grebarena hor dago ere bai, baina ere iruditzen zaigu, osea, greba oso argi utzi behar da, ez da langileen lan baldintzak hobetzeko kasu honetan, baizik eta ikasleak erdigunean jartzeko, ikasleen onerako izatekotan izanen dela, eta bueno, greba baino lehen baditugu beste bide batzuk, saiatuko gara, baina bueno, dei egiten diogu Jimeno jaunari pues, esertzeko, negoziatzeko eta adosteko eta bitartekoa jartzeko. Chapter 2.